emakumezkoen ingure altxatze txapelketan, Iturendik Maika Ariztegi. Beratik Nerea Sorondo. Zumbilatik Eskidaztearena. Lesakatik Santa Sousa. Eta Antxoaindik Irune Biurrun. Hirugarren txapelketa, Nafarroko hirugarren mailako aizkora txapelketaren finala eta parte hartzaileak Navazerradatik Víctor Suárez. Guarte Arakitik Iker Gorriti. Iturgoietik Josu Santamaria. Eta Beintza Labaietik Jacinto Txekonanea. Azkenik txinga irute erakustaldia izanen dugu eta hemen duzuen Feliz de Miguel, Urko Gaztearena eta Oskar Aguas. José Chaurrubia. Azpetik astetzera? Batzuk proba nahi. Primaritu proba. Probatu hartu lehen. Zaudeniak, derecho. Pres, epaia pres.
un poco. Venga, fuerte, Vaya press, tiro al área press. Vaya press. Tiro al área press. Bigarren kirolaria, Sansoeni, Irune Bihurru. Prest, Irolaria prest.
Vaya, prest. Vaya, prest.
zuen ezkerretik hasita, Jacinto Etxekonamea, Kiko Suárez, Endika Goya, Josu Santamaria, eta eskuinean Iker Gorri.
Eta amaitu du. Azpintotxeko lanea.